nik esango nuke bilaketa bide bat dala, ezta? Egia da, aspaldiko jende lagun zarrak ere biltzen gerala, eta hori, solidaritate ibilaldi bat, bilaketaren ibilaldi bat, eta azken finean, Itziarko Ama Birjinaren babesa ere sentitu ezagun. Donostiatik hasi eta poliki-poliki Itziarrera. Bidean gelditzen gera olako pasarte batzuetan, bereziki Orion, afaritxo bat egiten dugu, bokadiloan noski, eta gero 12, gaueko 12 hasten gera Zarautz altera, Getarian 15 minutuko paradatxo bat egiten dugu, eta gero Zumaira, Zumaian beste ordu erdiko geldiune bat, eta gero Itziarrera joaten gera.